iritsi zaigu berriz Ziburuko Euskal Liburu eta Disko Azoka idekitzeko eguna. Laugarren edizioa aldiuntan. Arro gira eta suertea dugu zu bezalako pertsona, umila, langilea, jeden arteko lotura sortzaile bat gaur omentzea. Hore zuri Lucien eta txalo beroenak! Zutik egoteko hiru oin behar dira, eta uste dut horiek hartzen ditut, eh? Eta apaltasuna biztan da, bakoitzak ekartzen duena, ez dut eranen, bihitiki bat dela itxaso batean, baina, bon, ez da pentsatu behar egiten denak mundua aldatzen duenik. Eh? Gero tematzea, hori eskual munduak badaki zer den, iraun behar da luzaz eta pazientzia hartu eta sinetsiz egiten denean eta horrek laguntzen du lorpen baten ukeiteko. Gero horien guztien oinarria uste dut euskararen maitasuna da, gero gure gohasoak eta ez dira konturatu zer altxorra zuten, baina hala ere jakin zutelarik ez zuela deus balio beren mintzairak halere erabili dute. Hemen euskal literaturak du garrantzi gehiena, bo, euskal literatura baizik ez da, beraz, zinez gure azoka da, eta espero dut ondoko urteetan ere azoka horrek segituko duela, eta beraz, ni pertsonarki bai gogotik heldu naiz, garaian, biztan dena, 15 urteetan hasi bainintzen euskara berreskuratzen egumatez euskaraz idazteko asmoekin, eta beraz, ziburun izaitia liburunen aurkezteko plazer handia da benetako. Egia esan, azokek ematen dute hori, ez? Gertutasunerako aukera eta alako foroak azokak dira batez ere. Eta bestela ba, ja, aurkezpen edo norberak egiten du lana ba, liburu dendekin, adibidez, ere ba, zaindu beharrekoak dira. Eta baina, bueno, ba, irakurlekin egoteko behintzat eta ikusteko ba, feedbacka eta jasotzeko eta pixkat ikusteko joerak edo zer maite duten eta ba, azokak dira eta egia da ziburukoak permititzen duela hori eta gainera ba, antolatzaiek ere egiten dute hori ala izan dadin, ez? Ba, gero bazkal orduan itxiz eta beste foro batzuk sortuz eta ez bakarrik azoka bera. Pozik, oso pozik, eta berezia, ze hori ba, bi urte dara maguia lanean komikiarekin, eta orain bat batean ja, ez, ba, jendearekin konpartitzea, bueno, jendean iritzia eta ezagutzea, eta bai, urduri eta pozik, biak. Eta bai alako plan zatean, eta bueno, ziburun bertan izateak ere, egun osoko plan batean, bueno, bada, plaza lasai bat, oso gertuko bat, eta balio digu, elkarrizketaz eta aurkezpenaz gainere ba, beste sortzaile batzuekin eta gure lana beste modu informala batean edo aurkezteko aukera ematen digu, eta nabarbidura batzu biletzeko, horri ematen dula txikite honek ere. Ondo, berezia zentzu horretan, zuk esan bezala, jende asko gerturatu zait, esan ez, baduela ia liburua aspaldi erosia eta irakurria, eta denen hitzak asko izaten dira, mil esker bazen garaia hau ateratzeagatik, eskerrik asko egindako lanagatik, eta gaur bereziki, ba, esan bezala ez, hemen asko jolastu dugu frontoi honetan, eta bereziki urte asko ikusi gabe neukan jendea eta ezagutzen enuena ere, ba, gerturatzen ari zait zoriontzera eta bai, berezia izaten ari da oso. Guretzare formatu berria da, akustikoan egia esan gutxi egin dugu, gehiago ba, rock pixka bat bateria eta bai elektrikoan gehiago jo izan dugu, ez? Eta hau izan da pixka bat aurreneko aldizola akustikan egia esan aurreneko kontzertua Oianarena, eta
izan da bizkaiola, a ber, ze atratzen da nere, eta nahiko ondo. Hasieran lehenengo urtean oso txikia zen, jende aldetik ere bai oso gutxi bertaratu ginen, edo nik behintzat sentsazio hori nuen, eta urten ikusten ari naiz plaza betea, sortzaile asko, idazle asko, marrazkilari asko, eta asko pozten hau, ziguru bezalako plaza batean, euskera horrelako presentzia eukitza bai sortzaileen aldetik, baina baita jendearen aldetik ere, ze jende mordoa gerturatu da.